Arratsaldean guztioi, eta eskerrik asko. Bueno, lehen eta behin, ni naiz Andoni Arkiaga Agirre, ez Alberto Arkiaga Agirre. Gauza rarua, bizkaitxar bat, herri txiki, txiki batetako bizkaitxarra, ea bizkaia, kostaldekoa, eta lan egiten dutena, ba, Arabako herri txiki, txiki, txiki batetan. Beti zahantzan. Nire jaioterriko euskeri erabiliko, ez nahi zibilik hemen batu eraz txartu ditzen, bizkaitxarrez. Bueno, kokatzeko, hasiko gara gozatxo bat ikut. Hau da, gatzarana. Bamen, zeitzen dugu bamen. Lehenengo, gatza hain, kalitate handiko gatza. Biharren, baturismoa bultzatu bisitak. Eta zertarako, ba paisai hau bakarra mundu guztian, ba mantentzeko. 12 hektarea. Larrainak, momentuko zua arana, eta ikusten baduzue, errepidea sortzen da hor alde baten. Errixa alde batean, eta bestian, gatzarana. Benetan gauza miragarria, polita eta komenigarria joateko. Udan bazoazte topako duzue, baina gauza poli-poli ederra eta ikustekoa. Gure gatzarana. Bai ez alado Añana. Añanako gatzarana. Gatza egiten dugu, turismoa bultzatu bisitak eta konplejo osu hau mantendu. Eta orain presentazioan, ba bueno, ba barne bizikeri batzuk ikusiko duzu ez. Dron batetik aterata dago. Eta 2 minutu bakarrik du denbora, ozera, que badakit, 8 daukatezela horretik. Bueno, ya, PowerPointa, atatzen badut. Bueno, bamen, azten naiz galder ikur batekin, eh? Añanako gatzarana fundazioa ekonomiaren motorra Añanako kuadrilan? Bueno, lehenengo jakin un gauden, ez? Bizkaia, Gipuzkoa, Araba. Hemen berton gauz, eh? Baina hemen berton. Nik ordu eta laurden. Igaro dute zandikona. Janostean. Bueno, lehenengo kontako txute zer da nago. Gatzarana fundazioa. Irabazi asmo gabeko elkarte bat. 2009 sortua. Patronoak daukaguz. Arabako Foru Aldundia 6 postukin, Eusko Jaurlaritza 2 postukin, Gatzagak elkartea, honek dira, lehen izan zirenak jabeak, larrainen jabeak, eta Añanako udaletxia. Helburu batzu daukaguz, argi. Gatzarana mantendu, esan dutena. Egiten duguna. Jasangarri eta kalitate handiko gatza egin. Hori da bertebradore helburu bat. Eta gero turismoa, kultura, gatz salmenta bultzatu. Zertarako? Ba, gizarte, landa eta ekonomiko garapena lortzeko. Bai bertan, Gatzagan, Araban, Euskadin, Euskal Herrian. Bueno, kronologi neiku komplikatua daukagu. Hasi ginen 1900 eta 1918an
Eta bueno, eta 2016an gaude. Hone dira hito importanteenak, ez? Hasi ginenean, lehenengo ekintzak, 1989an, herederoak, komunidade herederos, propietarioak, sortu zuten gatzagak sozietatea. Zuzendari plana, egin genuen, 2000-2004an, eta hasi ginen lehenengo ekintzak. Lehenengo ekintzekin 2005-2009an. 2009an sortzen da fundazioa. Eta heltzen gara akordio batetara gatzagakin. Gatzagak egiten duena da larrainen titularritatea eman fundazioari eta urgazi iturrien esplotazio deretsuak baita ere. Zeren truke, ba, 75.000 euroko truke. Bueno, 2009-2016ra, ba, bueno, ba, gauza asko jaso dira, baina importanteenak hone dira. Ba, izan dugu ziru zuzendaritzan, ni naiz azkanengua, egon ginen UNESCO gizarte ondare izateko, baina erretiratu ginen, eta bai, jaso genuen Europatik sari oso importante bat, Europa Nostra juratuen sari espeziala. Nortzu daukaguz laguntzaile eta partetzaile? Ba, bueno, Arabako Foru Aldundia, Kultur Zailak, Ingurumen eta Hirigintza Zailak, eta Diputatu Nagusiaren Zaila. Eusko Jaurlaritzatik, Kultura Zaila, eta Ingurumen eta Lurralde Politika Zaila. Eta, zuzenian hiru gobernuko agentzi importantea gurekin lan egiten dute, Urak, Asik eta Neikerrek. Bueno, hau importantea da, gure gatza da gure produktu izarra, eta zer daukagu, daukaguz enbaxadore oso potentiak. Honek dira, ona, alde bat egin Baskurina izenter gure gatza erabiltzen du, eta gure gatza bultzatzen du, Slow Food International baita ere, eta gero daukaguz behatzi zukaldarik, 25 Michelin izarrekin gure gatza erabiltzen dutenak eta gure enbasadorea direnak. Hau dan egiteko, ba, bueno, lantalde txoa daukagu. 30 pertsona, holan estrukturatuak. 6 arlotan eta horrek 6 arlotatik 3 daukate enpretsa subkontratatuak kanpuan. Bueno, eta hemen entzen gara. Zer lortu dugu? 2010-etik gaur egunera, ba, bueno, ba, lortu dugu. Jenteak esaten du, exitosko esperientzi bat garela. 64.144 bisitari izan dugu pasadan urtean. Ondo, ez? 140 autofinantziazioa gainditu dugu. Gauza bat esateko, eta argi, konparazio bat egiteko. Euskal Herrian daukagun industria kulturalik importantena Guggenheim Museoa da. Ba, berak autofinantziak eta dauka 68 inguruan. Gu heltzen gara 48ra iaia. Bueno, beste alde batetik. 50 lanpostu zuzenak eta ez zuzena lortu duguz. Zuzenak ia bakarri 50 daukaguz. Eta bueno, eta hau dato oso polita. Fiskal itxulera. 87koa, zer da fiskal itzulera? Eta hori da, bueno, hori, unibertsitatea kalkulatutako ikerketa batetan dago. Arabako Foru Aldundia jartzen duz, 600.000 euro inguru. Subentzio modure fundaziora. Hortik, kalkulo bat, tabla zinput output ekonomian, esaten du, zerga modure, voltatzen direla, aldundira, 87%. Osea, que bakarrik 113 ematen du. Bueno, esan dagoa. Exitoko esperientzi bada, ez? Ba, bueno, baina zergin jarri dut hasieran galdera ikur bat. Ba, jarri dut honegaitik. 65.000 bizitante dugu urtero. Baina hau da dugun panorama. Jatetxeak bat, tabernak bat, denda bat, eta 147 biztanle. Ba ez dakit,
Ez dut esango nik askorik, baina ni pentsaten dut, amen, zozer daukagula faltan, zozer gaudela txarto egiten, edo ez gaudela oso ondo egiten, eh? Berriz, hau da, daukagozen zerbitzuak, eta hau honik dira gure... Esango zen, ba bueno, alde batetik daukagula herria goian, hor baztertuta, erdian karretera, eta gero arana, arana exitoa, baina herria, bueno, hori da gure erronka. Eta hori da, momentu batetan, ba, ez dakit, lortuko dugun ala ez, baina gauza da, aranaren exitoa, ba, herriaren exitoa esatea. Ezkerrik asko.